Gaurtengo saritutako bat, Arlaneko ordezkaria dugu. Bueno, lehen galdera erresa da. Zer suposatzen du zuek bezalako enpresa batentzako halako saria jasotzeak? Bueno, lehendabizi ohore handia, ez. Azkenean urteaz urte egindako bidearen nolabait, saritzea, ez. Eta, ohore handia eta gero ere oroitzen zara bide horretan ere parte hartu duten pertsonekin, ez. Oroigarri, ohorea, hor dago. Pertsonak aipatu dituzu, pentsatze prozesu guzti honetan ere pertsonak garrantzi berezi izan dutela, ez? Nolabait ere hortikan tirako duten pertsonak egon ezean? Bai, azkenean euskararekin konpromisoa hartzen duzunean enpresa moduen bertan dauden pertsonak konpromisoa ez badute beratzat hartzen, ez duzu zer egiterik. Gero gainera ere kanpo laguntza izan dugu, beste enpresen laguntza, euskara planak martxan jartzeko, kudeatzeko, eta hori ere, nolabait, sari hau ez da bakarrik Arlanentzat, baizik eta parte hartu duten guztiontzat, ez? Zati txikitsu egin barko genituzketa, pizka bat banatu. Zatia, denet dute. Bai, hori zaitik esan dizut, niretzat ere oroigarri izan dela, ez. Azkenean hartzen duzunean, hartzen duzu, pum, eta urte asko dira eta jende asko hartu du parte. Atzei erabeiratuta pixka bat, 10 urte dagoen bai euskarari ziurtagiriarekin. Enpresa bezala zer aportatu dizue zuei ziurtagiriak? Ni pentsatzen dut pixka bat ziurtagiria, guri edo ziurtagiria ateratzen duen edozein enpresarako da pixka bat bestei esatea. Aixu, euskeraz lan egiteko prest gaude, etor zaitez euskeraz egiten, ez? Ni adibidez, askotan pentsatzen dut, gu adibidez eraikuntza enpresa txikiak daude, segun eta non dauden jende euskaldun pilo ezagutzen duzu, baina haiek lan egiterakoan nolabait euskera erabiltzea ez dakit kostatzen zaie. Eta ziurtagiria azkenan horretarako lehen urratsa da. Ziurtagiria ikusten dute, euskera hasten dira, zeu jarraitzen duzu eta nolabait jendea... Jende identifikatzeko balio duen irudi erakusgarri bada. Joxan Jalilen galdetzen genion, Bea futbolean ari zenetik ere euskeraren kontua kirolean aldatuko zela noski, enpresa munduan ere antzeko zerbait gertatzen dela pentsatzen. Bai, zu pentsa ere berak esan duen modun gero eta jende euskaldun gehiago dagoela, eta orduan azkenean euskara arlo guztietan normalizatzen doa. Niretzako ezinbestekoa da enpresa munduan ere euskara normalizatuta egotea, eta horretarako gaude enpresak eta konpromiso hartzen. Eta, aberre datorren urtean gehiago, eta horrengo gehiago. Familia handia batzen goazen. Bai, ezinbestekoa da, nolabait hizkuntza borobiltzeko. Oso ondo.